Oraingoan ere, bai Barakaldoko udalerriko alkatesa Andreak eta bai eta Retortillo jaunak, PNV soeren laguntzarekin gobernatzen bai du ez bakarrik Euskal Elkargo Autonomoa baizik eta Barakaldoko udalerria baita, ba, lehendik 7 hilabetetan itxaron behar zuten laguntzen eskakizunak, ba, oraingo honetan, ba, fetxa konkreturik gabe geldituta uztea erabaki dute, eta ez dakigu, ba, aurtengo familiek noiz eskatu ahalko dituzten larrialdietarako izena duten laguntza hauek. Gertatzen dena, aspalditik datorkigu, diru laguntza hauek. Hasera batean, tramitazio kontuengatik eta, ba, igual orain dela markada bat, ba, hiru hilabeteko atzerapena izaten zuten tramitazio hoien inguruan, orduan pertsona batek orain otsailean eskatzen bazuen laguntza normalean, ba, maiatzerako edo heltzen zitzaion erresoluzioa eta dirua, eta gerora ere, ba, azkenengo urte hauetan, ba, urte erdira, 7 hilabetera luzatu zen epe hori. Eta oraingoan, ba, gertatzen dena, ba, hilabete honetan hasi behar ziren laguntza hauek eskatzen, eta udaletxeak erabaki du, oraingoz ezingo direla eskatu. Zergatik, ba, oraindik ere, pasaden urteko eskakizunak tramitatzen dihardutelako, esaten nuenez, oraindik ere.